Kaixo, eta ongitorri beste blog batea. Bueno, gaurko blogazte deu, Orion. Zea maizen kuntzartzun. Super ondo, aste azkena. De puta madre. Blogazio horretikan, goatu erronka iruregun arpidedun, urtea bukatu horretikan, eta betiko bostak. Like eman arpidetu, kanpai aktibatu iruzkin dut apartekatu, eta me blogoakin astegea. Zureak izatea eskertzen duguna. Gaudenak, gauparaka eskatuz lotan, gaudenak, gaupak, bakoitzaz, kolorezak izubitzak, gaupak, bakoitzaz, irribakenak. Bueno, ya kontzerta bukatu eta bidea berriz blogen nahi duatera. Hola! Nazatea. Ah, bueno, lasai. Baina nazatea. Ah, es que claro, no la lengua. Hola, semos. Bitu zenekin naon. Ah. Panto. Pizza jaten nahi da, baina hori. Guk kontzertua urrutetikan ikusi dugu petauta zeon. Baina hori. Ai, ja irugarrengo aldiai baien blogian. Hola, hogarren. Baina hiru aste segidan. Ze polita hori, mila esker. Gorau da berri. Ya está. Ez duzu bukatu? Ai, barkau. Biataren lehenko noruega. No, este es el de Marina. Es el de Marina, ¿no? Vale. ¿Por qué tenemos cuatro? No, bueno, tope lotxagara etxaden azte bloga gaur. Daukat erazo bat, nahola, sandalidan, eta nire txok aldapaia konpontzen daudena lokatza da, orduan. Hau da egoera, ni sandalitan, eta hau dena lokatza da, ez du bate, baina lokatza da, bale? Ez dakitzen, hau da egoera, hor, katxarro hau. Eta nire txoko aldapa. Bueno, eta ez dakit esan egiten, baina osteguna pintxopo. Kaixo, bueno, inbeste blog nijoa, ja, aztutzeitela grabatzen ari zela. Orduan, atzatxaten, pieza gontzeten pintxopon, neun ere lagunakin, eta grabatzea aztutzeiten. Baina, bueno, pintxopin galura sin más, kasi tolo esan ez dago pintxopoik,
Zauzen genuen, afaldu egun kanpon, eta etxeaturri nintzen. Gaur, sin más, egun normal bat eukiet, ez ere grabatu, eta ja da gaua, diagauko 10:00, eta oain nijoa esan zuen, oain nijoa prepatzea, ze Ibarrako festak hasia, beste ere txiki bateko festak, me encanta. Orduan, enbat bizarro moztu, porque igual tokatzea ez, bizarro moztea, dutxatu, eta ja, beraldea guaz. Hala, mozen ba. Por cierto, gaur eta notizia, ETS-en kontzertuana, eta onentzeko izudet egoeten TikTokazte da, lotxagabekeri bat. Eixo, Ibai Romero naiz, eta kejatzen ator. Bueno, gaur goizen eta da notizi hau, eta nire iritzia ematen ator. Iritze zait, bai ETS-ek eta bai Bilboko udalakin duten mugimendu hau, dala zerrikeri bat, eta dala zuzenen grabalarien aurkako errespetu falta bat. Aizate, soinuten garin graba eskubidea urratzen, eta herriko festan izenen itezuen kontzertu hau, aizatiten herrian aurka. Ze herria, ari da graba bat iten, eta zuek zuen poltsiko betetzeko, dezue egun ez ordatu kontzertua. Benga, hombre. Osa, mise, solidaritate pixkan, grabalerekiko eta soinu teknikerekiko ote. Ez dakit, osea, nila flipatzen ez. Amaike ikusteko jaio geha, osea. Bueno, eta bain aldarrikapenak alde bat utzita, ja prest, gatu gaztok sartzeko eta gure Ibarra goaz. Ibarra ez dakizuenak da Tolosaldoko herria. Suposatzen denak dakizuela, baina mono gazpore. Zenbat galdera ditu gaur Euskal Herria, zenbat galdera ditu gaur Euskal Herria, nahiago nuke bihar balitu berdiak, nahiago nuke bihar balitu berdiak. Zenbat arazo ditu gaur Euskal Herria, zenbat arazo ditu gaur Euskal Herria, asko xamar oraindik balitu berdiak, asko xamar oraindik balitu berdiak. Guzia lepoan, horra zeina rodoan, guapa, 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 zua bihotz ondoan. Bueno, larun bata, eta espaldiko partez udaberritar gehienak juntatuko geha, bazkari afari bat diteko. Yeah. Así que gozen, dia goizeko meikak, konpara batzuk maiteu, bazkariako, gara bazkarita bat. Bueno, ja jungea azoka, initeu konprak, eta baina egea, nire, piparra garritzen. Bakit ez da? Iratzara. Orduan, piparra garritzen egea, ja... Esalako gauza prepatiteu. Eta bain, piparra garritzen entrantzea. Zertatu meia jartzen. Ojo gauza. Eta hau izango gure bazkaria. Hemen dauzkau kindillak sikatzen. Garrituta gero, ze pinta ona. Eta hemen, ensaladak. Iker, galtza hostia. Nio xerro da. Igual bi baita huego, ya. Etako duzera. Topa!
Piparra janda gero lehenko patera, entxalada. Nik enitu noi ez. Bueno, lehenengo kafea. Ibai, brageta. Eta oain, Mari Brizartxup. Ama? Txupi. Ama baina. Si, super espesoa da. Hau zer da, petrolioa o zer da? Este bateko beratzeko txokolata da. Vamos, congelatin da. A ver, hemen. Txokolate usai jauka. Mazazpi, ez da inbeste alkohol, Jokinek esan doa dinga da. Ah, si, superona da, oh! Egan daiteke. Ez, bueno, igual baino da, Da, jagerra baino txokolate ez da por aquí. Mario zer. Epa. Ni baita da holatze, Eta oain afaltzeko txipi bokadioa eta oliolegin. Horbelakoa. baina ni baita da holatze, Bueno, Ibarra etorri gea. Bueno, beste behin ere, goizteko zazpik dio, eta nire txokolate zen mendikan. Ez dakitu ez zuten etxea. Egun sentipo ditxonekin, ondoloin ekipo bihar arte. Bueno, hone arte bloga gaur igandea da, eta ez zer no, etxen. Muerte y destrucción da domingo de resurrección da hor. Así que hoxe gauza gutxi egitzeko plazer bat dela lehenik eta behin Zea Maisen kontzertu bat doainek eukizana eta inbesteko kalidadekin, en espero, me encantó. Eta gero plazer bat baita udaberriko guztik elkartzea berriz ezai, bueno, udan egon geha batzuk, honeiz batzukin, beste batzukin, baina denak bateazka egon, eta ja pixkanaka hasi geha berriz denok batea egoten eta elkartzen, eta ja kurtsoa laizter dator. Alare, urrengo astetxo batzuk datozu hendikan netzako gudala luzatzeko, ikusiko zue, hau, beretan sadizuet, adiontze gauzatxo datoz. Gogorarazi, denok daukorula greba eskubidea, eta kontzertu bat datoz aldatzeak, teknikarin grebakin ezkointzi ditzeko, ez da behien aldeotea da grebai boikotitea, eta zuk, zure poltsiko diruz betetzea. Eta besteik ez, goatu bazen izuet, hoxe, adioteko gauza oso potente datoz, hasi que zuema besa beharkot, asko interaktuatunekin eta laik asko eta gauza guzti horiek. Eta goatu bazen izuet, doku erronka bat dara urte bukara aietu joan nago, handikan lau eta falta jala, 300 arpide donetan aietaiatu, espero taiatzea. Momentuz bideonetik goaz. Eta betiko bostaken agurtzen naiz. Laik eman arpidetu kanpai aktibatu iruzkendu, eta partekatu jarraitu jaztuet Instagramen, TikToken eta Twitteren, eta ikusiko gea urrengo blogen adiz gauza goia datoz. Agur.